produktu ekologikoak egiten ditugu, fruta eta barazkiak, eta horiekin batez ere mermeladak egiten ditugu. Hasieran gure lehenengo ideia izan zen produktua freskoan saltzea, saskien bidez, saskiai banaketa egin, bezero finkoekin eta horrela, berehala ikusi genuen hori ez zela errentagarria, eta ikusi genuen aukera mermeladen munduan sartzeko, eta hor egon gara orain arte. Kontua da, guk bere momentuan aktibitatea martxan jartzeko diru laguntza handia jaso genituela Aldundiaren aldetik, eta honen beste lan eginda ere dirurik ematen ez zuela ikusi genuenean, pentsatu genuen Aldundira joatea eta esatea begira, gu martxan hasi gara, baina ez daukagu inolako enpresa orientabiderik, galduta gaude, gestiogintzaz ez daukagu ideia handirik, eta orduan Aldundian bertan esan ziguten, zoazte Demara eta han lagunduko dizuete. Eta usteot, Demara joan garen lehenengo nekazariak izan garela. Eta gure asmoa zen, hain zuzen, hori, jakitea zergatik gure negozioak ez zuen ondo funtzionatzen, zer egin ahal genuen hori aldatzeko, eta oinarri sendo bat eduki negozio linea berriak zabaltzeko. Indartu programan sartu ginenean, aholkulari bat jarri ziguten, Asier. Berarekin asteroko bilerak egin ditugu hainbat hilabetetan. Berak Canvas metodologiari esker lagundu digu gure negozioaren analisi bat egiten, gure indarra, gure puntu ahulak eta abar, eta hor ikusi dugu pixka bat zein zen gure bezero segmentoa nolabait esateko, zergatik ez zuen gureak ondo funtzionatzen, eta momentu batean ikusi dugu Canvas metodologia horri esker oraingo negozio eredua ez zela bideragarria, ez zela errentagarria. Eta orduan orain hasi gara negozio plan berri bat egiten, plan estrategiko berri bat, eta azterketa ekonomiko-finantzieroa, eta horretarako ere indartu programak lagundu digu, eta horrez gain diru laguntza jasotzeko subentzio bat ere daukagu eskura, linea berri hauek zabaltzeko laguntzaren bat eskatzeko. Eta hori izan da, batez ere orain arte egin duguna, gure prozesua ez da amaitu. Guk oraindik segitzen dugu indartu programan, gure prozesua bidean doa, baina oraindik ez dakigu nora helduko den, baina oraindik uste dut hainbat tresna dagoela hor eskura, eta ikusiko dugu prozesuan zehar. Lehenengo eta behin argi daukagu gure orain arteko negozioa ez zela kompetitiboa, kompetentzia ikaragarria dagoela, guk koste handiak dauzkagu, hemen industriari ere gertatzen zaion bezala, kanpotik datozen produktuekin kompetentzia handia dago, eta orduan argi daukagu gure negozioan zer ez dan kompetitiboa, hori lehenengo pausua izan da, eta ikusi dugu zeintzu izan daitezkeen gure negozioaren barruan merezi duten lineak, hori argi daukagu. Orain behintzat badakigu zerk funtzionatzen duen hemen eta zerk ez duen funtzionatzen. Lehenago ez genekien ezer, itzu-itzuan ibili gara, eta egia esan ez genekien dirua galtzen irabazten ari ginen, dana esan oso, aproximazio bat, guk nekazaritzaz dakigu, enpresan gestioaz ez daukagu ideia handirik, eta orduan ibili gara borondate honez, baina oinarri tekniko handirik gabe. Eta orain, ez dakigu benetan konpetitiboak izatera helduko garen, baina behintzat badakigu non jarri behar dugun alegina eta non ez duen merezi, eta hori aurrera pauso handia izan da guretzat. Gu enpresa familiarra gara, bi pertsona gaude hemen bakarrik lanean eta voluntarioren bat noizean behin eta horrela.
Eta momentuz hori ez da aldatu, baina gure proiektu berrian bai dagoela aurreikusita lanpostuak sortzea, ez? Hau da, orain ikusten dugu aukera guk azkenean soldata bat ateratzeko hemendik, orain arte lortu ez duguna, eta baita jende gehiago kontratatu eta hemen gurekin lan egiteko, ez? Eta gainera ikusten dugu, hori finantzatzeko rekurtsoak lortu alditugula, bezeroak lortu alditugula, eta oso itxaropentsu gaude. Printzipioz, hemendik urte betera gure asmoa da 4 lanpostu sortzea. Bat jardunaldi osokoa eta beste 3 jardunaldi erdikoak. Eta gauzak ondo ateratzen badira, 6 pertsona, 6 langile izatera heldu, ez? Lehenengo eta behin zuzeneko aholkularitza, asteroko elkarrizketa eta bileren bidez eta etxerako lana emanda ere bai, etxerako lan pila bat eduki dugu hilabete hauetan. Gero negozio plana egiteko laguntza ere izan dugu, aholkularitza horretarako. Diru laguntza jasotzeko ere badago 2.000 euroko subentzio bat hor programan parte hartzen dugun guztiontzat, eta hori ere oso ondo etorriko zaigu orain. Eta gainera, demak eta indartu programak zabaldu digute atea enprendedorentzat dauden beste hainbat errekurtso ezagutzeko, ez? Ja, hasi gara ikastaroren batean parte hartzen, jardunaldi, enprendedorentzako jardunaldietan, hainbat kontaktu ere lortu dugu, laguntza teknikoa arlo askotan, kontaktuak, telefonoak, sektorean dauden bestelako esperientziak ezagutzea, eta oso, ia esan oso pozik gaude. Ikusten dugu, era askotako laguntza jaso dugula, ez? Igual oso gauza espektakularra, baina bai eguneroko lanean eragin ikaragarri eduki dutenak, ez? Orain, ja pixkat enpresari sentitzen gara kakotxen artean, ez? Ez bakarrik lan eta lan egiten duten nekazari koitadu batzuk dirua galtzen ala irabazten ere ez dakitenak, ez? Orain ja indartu programak eman digu aurrera begirako perspektiba bat, zertan fijatu behar garen, non zentratu behar garen, eta gure buruaz ere daukagun pertzepzioa aldatu digu.